Konfiantza erretiratutakoan asko egiten daia hori horrekin, ez? Erabakitzeko eskubidearen planteamendu berarekin herriaren existentzia bera bukatzen da. Ez dagoelako herririk munduan aske bizi nahi ez duena, hau ez zaio galdetu behar. Existitzen baldin bada, aske izan behar du, punto. Ziban nolo izan aske ikusten. Baina ez da ikusten askatasunaren behar hori, ez da ikusten menderakuntza. Ez da ikusten, ez? Ez da ikusten gure buruan mendeko. Diagnostikoetan ere ez da ipatzen menderakoa hori. Aske batean, demokratikoa, defizitarioa bai, baina demokratikoa, eta demokrazia horretan igual izan gaitezke independiente, baina hori ez da planteamendua. Ez gara aske, ez dugu demokraziari. Incluso esaten da ez garela independiente edo ezin dugula gure arazoa konpondu, Espainian ez dagoelako heldutasun demokratikorik. Esaten da, esaten dute politikoek eta heldutasuna dutenean haiek orduan gu askatuko gara, heldutasun demokratikoa. Ez dagoatena da intentziorik, guri zer errazteko. Hori ez du uste,